Egunon da eskerrik asko, Edurne, eta mila esker kafeagatik eta bolioagatik oso gozoaztu eta oso notorez ezkigu danoi. Eta zorionak noski, zuei, bai IMH-ko jendeari, bai AEK-ari, oain arte egindako ibilbidea eredugarria izan da, goizean zehar behin baino gehiagotan esan denez, eta zorionak eta animoak baita ere lanekiri, oain ontziratu dan beste erakundeari, eta opa dizuegu jakina Eusko Jaurlaritzatik gutxienez ibilbide berrian orain artekoan izan dezuen arrakasta bera gehiago ezpada. Oso ondo izatea eta danon mesedetan. Bueno, guk aurkeztuko dugu bai Anajek bai nik bi zatitan aurkeztuko duguna, areto honetan bertan aurkeztua izan zen iaz aurreneko aldiz, 30 azken saioan beraz. Orduan esatea geneukana esan genduen, gaur jende berria dagoenez aretoan alegia lanbide heziketarako zabalkunde hau egin denez errepikatuko ditut orduan esandako hainbat gauza, eta aurten berritik dakarguna da, hain zuzen ere, Anajek berak dakarrena, alegia urte terdi baten lanketaren ondoren, ikasitakoak, ikusitakoak, damututakoak eta asmoak, hemendik aurrerako asmoak, eta ezagutza praktikoaren ikuspegia ere ekarriko digu Anajek. Nik hasieratik esango dizudana da, beraz, pixka bat Euslan proiektu pilotu hau Jaurlaritzaren ibilbidean txertatzeko, kokatzeko, hainbat datu emango dizkizuet, hainbat aipamen egingo dizkizuet, hor dauzkatzuenak dira. 1997tik dator Eusko Jaurlaritzan alor sozioekonomikoan euskararen erabilera eta presentzia areagotzeko ahalegina. Urte hortatik 2006ra bitartean hainbat entitate pribatuentzako diru laguntzak eman ziren modu esan dezagun ez sistematiko batean, baizik eta urte bakoitzean irizpide diferenteen arabera. 2006tik aurrera berriz lehendabiziko urrats handia sendoa eman zen. Lanitz programa sortu zen. Lanitz programaren barruan hainbat ekimen daude, bereziki denok ezagutzen edo gehienok ezagutuko duzuena da Lanitz izen bereko diru laguntza deialdia urtero ateratzen dana. Euskara planak, enpresetako euskara planak estandarizatzeko eta homogenizatzeko asmoz sortua. Baina badira beste hainbat ekimen horren barruan, besteak beste, bikain euskara kalitatearen ziurtagiria, programa horren barruan txertatzen da. Eta 2015an programa horren barruan hainbat berrikuntza sartzen alegindu ginen gogoeta baten ondorioz. Gogoetaren muinean zegoena zen, gaur goizean ere hemen aipatu dan zerbait, alegia nola irabazi zer egin ezberdin aipatu du goizean, zer egin ezberdin eraginkorrago izateko. Hoxe hortan saiatu ginen 2015an, eta bi berrikuntza sartu genituen Lanitz programan. Batetik profesionalen elkargoetarako euskaraz lan egin dezaten, bertako profesionalek euskaraz lan egin dezaten, berariazko prestakuntza diruz laguntzeko atal bat sartu zen, Lanitz deialdi orokorraren barruan. Eta bereziki, eta horregatik gaude gaur hemen, Euslan programa pilotua martxan jartzea. Oro har, Lanitz programaren zenbaki nagusiak horiek dira. Garrantzitsuak direlako ekarri ditugu. Enpresa ezberdinak 452, 85.000 gora langile, eta 28 milioitik gora euro urte hauetan. Bada zerbait eta adierazten du gure ustez, konpromiso sendo bat herri aginten aldetik euskararen normalkuntzari begira alor sozioekonomikoan. Baina lehen aipatutakoari eusteko, alegia Euslan programa pilotuari eusteko. Bueno, eraginkortasuna helburu hartuta, aldatu behartzana ez genekien oso garbi zertzan, Lanitz programaren barruan, baina bagenekien azan,
olako programa batek, hainbeste urtetan darabilen programa batek, berez sortzen dituela inertziak, eta berez sortzen dituela alboratu beharko lirateken esan dezagun oztopoak. Hoitako bat da plangintza bera helburu bihurtze. Euskara plana ez da helburu bat, lanabes bada. Eta hori, danok dakigun arren, eta olako zerbait esatea zuen aurrean bat autologia bizka bat egitea dirudien arren, geure buruari maiz errepikatu behar diogun zerbait da. Nire ustez ez bakarrik alor sozioekonomikoaren alorreko edo mailako plangintzan, baizik eta oro har hizkuntza plangintzan. Plangintza lanabesa da, plana lanabesa da, ezin du helburu izan. Ezin ditugu urtero ekimen berdinak diruz laguntzen egon. Ezin ditugu urteak joan, urteak etorri, olako zertzela da txiki batzuk aldatuta, diruak bideratu, aurrerapen oso argia ikusten ez den ekimenetan. Hori dana pentsatuta eta askoz ere gauza gehiago pentsatuta, eta noski alorreko hainbat eta hainbat aditurekin lankidetzan, besteak beste, elai enpresako lagunekin, honezkero. Olako hausnarketa baten ondoren sortu zen, beraz, Euslan programa pilotua. Eta pilotutasuna da, hain zuzen ere, programa honen ezaugarri nagusietako bat. Alegia, ez dugu sortu Euslan programa zertxobait esperimentatzeko bakarrik baizik eta batez ere, herri aginteok eta hizkuntza plangintzan diharduten agente guztiek, eragile guztiek, ikasi beharra handia daukagulako batez ere, helburuen lorgarritasunari buruz eta helburuak lortu ahal izateko bideratu beharreko ekimenei buruz. Eta hori da, hain zuzen ere, Euslan programa pilotu honen helburu nagusietako bat. Helburu bikoitza hor jarri dizuedana, batetik industria enpresetan garbi gera bedi. Euskara lan hizkuntza gisa, gero eta gehiago erabiltzeko prozedurak eta praktikak diseinatu eta gauzatzea. Bai barrura eta kanpora begira, bai ahozkoan, bai idatzizkoan, gero hitz egingo dugu anajek baten eta bestaren arteko bai aldeaz, baino baita ere zailtasun maila diferentez, eta hizkuntza paisaian ere. Eta lehen esan dizu dena, plangintza eredu eraberritu baten bila, ari gera. Euskara lan hizkuntza gisa ezartzeko lehen programa berariazkoa da Euslan. Eta gure ustez, hau ekarpen handi bada. Hor, bigarren puntu hortan aipatzen dizuedana da, lehen aipatu dizuedana, eraginkortasuna areagotzeko ondorio eta ikasbide baliagarriak bilatzen ari gara. Horretarako ezin genuen edozein parteiderekin lan egin. Bertan, programa honetan parte hartzera dituak izan diren enpresen aldetik konpromisoak sendoak izan behar zuten eta hor dituzue. Errepaso bat egingo dugu, ikusiko duzue, zorrotzak eta zehatzak diren. Euskara erabilera 80% iristea, edo 100% hobekuntza izatea. Bai ahozko eta idatzizko barne lan harremanei eta hizkuntza paisaiari dagokien parametroetan. Bestetik, kanpo harremanetan euskara erabiltzeko eskakizuna sistematizatuta edukitzea. Hau da, oain aipatu lan ardatz hau, da Euslanen, izango genduke, arima. Honek funtzionatzen baldin badu gainerako guztietan aurrera egingo dugu, hau geldoagotzen baldin bazaigu, geratzen baldin bazaigu, edo moteltzen baldin bazaigu, gainerako guztiak, seguru asko, izango da, ez lortzeko modukoa. Hortxe izango dugu gakoa, sistematizazioan. Eta azkenik Euskal Herriko bezeroentzako produktuei buruzko jakingarriak eta salmenta osteko harreta euskaraz eskaintzea. Hori dana neurtzeko, eta hau da beste berrikuntza bat, sistema bat proposatu zan eta onartu zan Euslan deialdiaren barruan. Bikain ziurtagiriak berez dakarren ebaluazio sistemaren arabera neurtuko dira lortutako
emaitzak. Beraz, izango da, ebaluazio, estandar, profesional eta egokia. 3 urteko programa pilotua da, goian izenburuan jartzen duen bezala, 2015-2017. Jaurlaritzak honetarako 904.000 gora euro bideratuko ditu 3 urteen buruan. Eta gero diru laguntza ez ezik, Jaurlaritzak ELAI enpresaren eskutik programaren dinamizazioa eta zuzendaritza jartzen du. Hau guretzako oso importantea da, ELAI enpresaren eskutik kasu honetan oso importantea da, besteak beste guretzako eredu fidagarri baten barruko kontua dalako, alegia publiko-pribatu lankidetzaren ereduari jarraitzen diolako lan sistema honek. Oro har, programan dauden enpresa guztiekin oso bereziki ELAIrekin dugun lankidetzaren ikuspegitik. 12 enpresa dira, danak industriaren sektorekoak, hor dituzue logoak, bat, Zikautxo, Koprezi, Danobat, Eika, ELAI, Goizper, JMA, Alejandro Altuna, Maier, Erreka, Orkli eta Ulmazie. Ezagutzen dituzue enpresa guztiak, danak dira ibilbide luzea egina dutenak Euskararen normalkuntza, baina baita ere noski bakoitza bere alor propioan ere. Eta zeintzuk dira, zergatik horiek eta ez beste batzuk, zeintzuk dira enpresa horiek bete behar izan dituzten baldintzak Euslan proiektuan sartzeko. Baldintza orokorrak, industria sektorekoak izatea. Hori zergatik horrela. Industria sektoreak berezkoak dituen hizkuntza erabilerak gertuagokoak iruditu zitzaizkigun hasieratik guk ezarri nahi genituen helburuetarako. Eta bestetik, enpresa hauek direlako, hain zuzen ere, lanitzen unibertsoaren barruan, estilo honetako enpresetan egin direlako urratsik sendoenak eta aurreragarrienak. Gero bestetik, 2014ko lanitz deialdiaren esleipendunak izatea eta 2015koan eskaera eginda eta dokumentazioa aurkeztuta izatea. Horrek besteak beste ematen zigun enpresa bakoitzaren historikoa, datuen historikoa, hizkuntza datuen historiko sendo baten aukera. Eta gero bestetik 150-tik gora langile izatea, alegia neurri eta volumen bateko enpresak izatea. Baina horiek baldin baziren baldintza orokorrak, gero bakoitzak beste erabateko baldintzak bete behar zituen. 2 enpresa mota daude Euslanen, batetik enpresa itzindaria, kasu honetan ELAI. Eta hor dituzue bete behar izan dituen baldintzak, goi mailako bikain ziurtagiria gutxienez 2 eskuratua izatea, langile elebidunen kopurua gutxienez 180%koa izatea, eta euskara lan hizkuntza gutxienez 185%, bere jardueraren 185%. Hori da, ELAIk bete behar izan duen baldintza multzoa. Eta gainerako enpresek bete behar izan dutena, honako hau da, lehendabiziko mailan, goi mailako bikain ziurtagiria eukitzea. Holakorik izan ezean, erdi mailako bikain ziurtagiria eta horrez gain, beste 3 baldintza. Lan hizkuntza gutxienez 165%an euskara izatea, lanitz deialdian onuraduna gutxienez 10 urtez, alegia jarraitu batean aritu izana izatea, eta langile elebidunak gutxienez 165%an izatea. Erdi mailako bikainik izan ezean, aurreko A eta B baldintzez gain, beste baldintza hau ere bete behar izan dute enpresek, langile elebidunak gutxienez 165%. Begibistakoa da, galbae honen helburu nagusia. Alegia, helburu ambizioso horretara, iristeko moduan zeuden eta dauden enpresak behar genituen, horregatik baldintza zorrotzoiek. Hemendik aurrera, ea Anajeren txanda. Eskerrik asko, Jorge. Eskerrik asko danoi. Bai. Izana eta izena bat. Vale. Bueno, aurkeztuko dutzuet, lehenengo
ze aukera izan dudan enpresa honekin lan egiteko. Tartean tarteko gainera hemen zerbait gaizki esaten baldin zuzenduko nabena dago, eta da Jon Mugartegi, bera Danobatekoa da, eta Danobateko gure solaskidea. Orduan, esan beharra daukat, plazer bat izan dela esperientzia hau olako enpresekin aurrera eroatia. Zaitik, era maila bat zaukelako. Eta nolabaitean Euslan berak izenian dakar ze helburu dakarren. Lan hizkuntza euskera izatea. Hau da, ez diardu esaten inglesa ez da ni jakin behar, ez dugu esaten frantsesa ez da ni jakin behar. Horredanak erabiliko ditugu, baina zeintzukin erabiliko ditugu, eta zemat eta gehiago hobe, gure bezeroekin. Txinos ikasi dela, txinos ikastera, baina berehala gainera. Eta kaluliera ikasi da, kaluliera, ez gure produktuak han baldin badago. Hau da, ez dauka zer ikusirik guk kanpora ikasi behar dugun hizkuntzak, eta hor lanbide heziketako formazio zentroa badaukazu ez ere egina, horri erantzuteko, eta beste kaletik zein dan gure lan hizkuntza. Baina gure lan hizkuntza hori nolabaitean gauzatzeko behar ditugu tresnak, nolabaitean lana euskeraz egin ahal izateko. Orduan, enpresa multzo honetatik, enpresak, aritutako enpresak eta maila bateko enpresak diedanak ere, eta nolabaitean jarriga helburu horri nolabaitean hankak, errubera jarri dutzago, nolabaitean ailegatzeko lana euskera zeitera. Eta, barkatu, mobidu ingo dutzuet, bai, asmatu dut. Esango dutzuet, oinartian zelan injogun eta nola injogun lan hori, puiskat gero horren barruan zer dagoen, eta azkenian, zer geratze jakun eta nora heldu nahi dugu. Hori izango da nire azalpenaren muina. Orduan, hor, gezi handi horretan, ikusten duzu koordinazio batzordeak horre die, 11 enpresa hartuko ditugu, batanaz beste egin ditugun koordinazio bilerak enpresa guztiekin. Orduan, bakoitzean 5-6 bilera, batzutan gutxiago behar izan dutelako, dauzkagun eskilara maila da, danerakoa, enpresak ez dare danak toki honetan, dare batzuk hemen, beste batzuk hemen, orduan, nolabaitean bilerak ere, gure erokin egotia ere, batzutan gehiago eta beste batzutan gutxiago. Batanaz beste 5-6 bilera izan die, oinartekoak. Eta gero inditugu lan saio bateratuak. Zertarako lan saio bateratuak? 2 egin ditugu eta beste 2 egiteko die. Indituguna zeintzu die? Guzti honen oinarrian dagona. Hau da, lortzen baldin badugu sistematizazioan, hau da, enpresaren kulturan hizkuntza txertatzea, nolabaitean gauzak asko samurrago joango jaku. Eta hor txertatzen ez baldin badugu, atzera pausoak ingo ditugu eta geldituko da baten ero bestearen borondatearen menpean. Hau esan da, sistematizazioa izan zen lehenengo saioa, 2. saioa egin ginoan izan zen, euskera baita ere tresna estrategikoa dela, nolabaitean enpresak kudeatzeko, hor egin zen beste saio bat enpresako gerenteekin, eta nolabaitean laiko esperientziatik abiatuta, hori eskainin jakuen enpresei, eta joango dieren hausnarketak egiten. Horrek ez dago esan nahi derrepentian aplikatuko da bere horretan, baina behintzat egina dago salto hori. Eta gero, azkenian, hor ikusten duzue, zelan dudan. Orduan, lehenengo 6 hilabetiak izan die, hor oinarrizko konzeptu horrek, azalduko dutzuetenak, nolabaitean enpresei adieraztia, 3. hiruhilekoan izan da ikasitakoak, hau da, aurten jaso ditugun aportazio guztiak nolabaitean prestatzea, eta azkenengo 2 hilabetian izango da, horrek alkarrekin konpartitzeko garaia helduko jaku eta ailauko bateratze prozesu batera ikasitako guztietan. Eta baita ere, jarraipen batzorde eukiko dugu datorren hilean. Hori izango da aurten egin duguna. Orduan, aurten egin ditugunak ordu euskatzue 2016an eta datorren urterako dauzkagunak be hortxe hilaran dauzkatzue. Orduan, askotan esan dugu, gure hizkuntza politikak nahi dago esan, guk lana euskera zin behar dugula. Ondo, hori papel baten idazten da, baina papel baten idaztiak ez dauka pixuik. Hori irakurriken da eta bere horretan ahaztu iten jaku. Orduan, hori nolabaitean barneratu inbie da. Eta orduan, barneratze horretan hortxe dago nolabaitean hizkuntza politikaren indarra. Eta hortxe dago sistematizazioaren indarra. Orduan, hortarako
lortu bieko ginukiena, hasiera batean lehen esan duten moduan da, txertatzea, sistematizazioa, enpresa daukan kultura berean, beste atal bat gehiago izatea, hori lehen behatera da, eta batez ere, aurrera egiten duguna atzera ez bihurtzea. Hor jarriko dugu nolabaitean gure atentzio guztia. Hau da, aurrera zenbat egiten dugun, ez dozkorren beste ardura, baina egiten duguna atzera ez etortzea. Hori izango da, puxkat buruan betik eukiko duguna erosein neurri hartzen dugunean enpresa batean. Orduan, hortarako aurten landu dienak izan die, eroser gauza aurretik, jentiari esan zeit erasoiatzen, komunikazio plana. Hori ezinbestekoa da. Eta, bueno, ez bakarrik neurri orokorrekin, baita ere, neurri txikiagoekin. Betik, heldu erain jentiari. Jentia kudeatzen dugu, ez dugu kudeatzen enpresa. Jentia kudeatzen dugu, heldu biega jentearen gana, heldu biega pertsonen gana. Pertsonetara ez paldimaga iristen, ez dugu ezer egingo. Pertsonak dauzka problemak. Orduan, zer dator pertsonaren atzetik? Pertsonaren hizkuntza mugak ezagutzia. Horrek ezagutzen baldin baditugu, kudeatu ingo ditugu. Eta hizkuntza muga nolakoak izaten die. Batek eukiko dau, nik ez dut oso ondo entenditzen, Eta beste batek esango dau, ni eskribitzeko gauza ez naiz. Eta bestek esango dau, ni nahi dutena izateko. Bueno, horretanak ezagututa, eta berak bestienganako sortzen dozkun mugak ezagututa, mesedez bilera honetan ez eizuen ni ez nahi zailagatzen. Horretanak ezagututa horrek kudeatu lehizke. Hizkuntza mugak nundaren jakinin behar dugulako proiektu batean. Ordan hori izan da baitere aurten nolabaitean sistematizazio eta kudeaketa horretan martxan jarri ditugun konzeptuak. Ja lehendik bazetozenak eta horrek indartu egin ditugu. Eta gero hortik aparte, beti komentatu izan duguna atzera urratsak ekiditzeko oso garrantzitsua dela eta hemen ja lan enpres berriro ekarrikot maira. Azken batean, enpresa batek, norbait kontratatzen da benean, harrera planean, pertsona horri garbi adierazi behar hor lana euskera egiten dela. Ez dugu egiten, sextaon komentatu dozue onjo 19 daukazuela populazioan. Baina pertsona horrek jakitun baldin badie, nolabaitean euskerazko aukera dagola, nolabaitean beste prisma batekin, ikusiko dabe nolabaitean lanerako euskeraz prestatzearen kontua. Ordan, azken batean da gizarteak ezagutzia nolabaitean hori egin aldala. Eta horretarako danok daukagu bete beharra eta zeregina. Ordan, enpresei ze alde tokatze jaku, harrera planean norbait hartzen dugunean gure enpresara sartzeko izatea. Bueno, hemendik aurrera zure egitekoa da lana euskera zeitia. Baina hortarako pertsona horrek jakin beharko dau bere inguruan danak euskeraz dakixen ala ez, zeinekin dauzkan mugak eta zeinek ez dauzkan mugak eta berak euskeraz lana egiteko tresnak eskuratu behar ditu. Arauak, ISO arauak, ez dakin nongo arauak, ez dakin nongo dokumentazio teknik, horre dana beharko ditu lana euskeraz egiteko. Oso samurra da txosten baten Rafnez ipiztzia. Rafnez 3,6, bale, ondo. Baina guk buruan daukaguna da simurtasuna 3,6. Bai, orduan, azken batean lana egiteko gure hizkuntza erabiltzen dugu, kanpora etaratzeko beste bat. Baina hortarako tresnak behar ditu. Eta beste elemento potente bat aurtengorako izan dira bilerak. Enpresa baten eta toki askotan, zerk mobitzen dau, zerk emoten dutza dinamika. Hemen inorrez da gelditzen, dano dugu ikasteko kapazitatea. Enpresa baten zertzu die, bilerak. Bilerak nolabaitean mobitu egiten dabe, dinamika sortzen dabe, enpresa guztian. Hor aktuatzen baldin badugu, horrek gero nolabaitean kanpora ertengo dau. Irtiri ningo dau, kanpora ertengo dau. Zeraitik, erak dielako hor jasotzen damena kanpora etaratzeko elementuak. Eta gainera, eruango dabenak nolabaitean eskakizun maila baten. Ez, prepara idazu txosten hori, egidazu zera. Guk euskeraz eskatzen baldin badugu, nolabaitean eragin bat daukagu. Ordan, bileren bitartez eta hor generatzen dan dokumentazioaren bitartez eta hor generatzen dien ahosko eta idatzizko dokumentuen bidez, nolabaitean euskerari presentzia emango dotzagu. Hori da importantia. Erabilera ez da bakarrik euskeraz lan egitearen kontura euskeraz ahos egitea. Ahos eta idatziz. Bietara jo behar dugu.
Eta hori da, pikin bat, Euslanen, aurtengo urtean, landu dien konzeptu importantienak. Eta azkena izen da lan trebakuntza, jakingo dozuenez, lanbide heziketan oso garrantzitsua da pertsona guztiak ikasteko kapazitate hori mantentzea eta orduan gure lan trebakuntza euskeraz jasotzea. Bestela ezin dugu ez nekezagoa da lan euskeraz egitea. Bueno, horraino, txapadia 2016koa. Zer gertatze jaku 2017an? Alde batetik, danon artean ikustia ikasitakoak noraino bateratzen ditugun enpresa guztien artean. Hori onjo itxeke daukagu. Eingo dugu abenduan, eta horre ukiko dugu puxka bat bataren eta bestiaren proposamenak, ekarpen desberdinak, horre bateratuko ditugu. Eingo dugu baitere jarraipen batzordea. Jarraipen batzordean emaitza aldetik ikusiko dugu zein dan bakoitzaren ibilbidea. Eta zer geratze jaku 2017ako? 2017ako geratzen dana da, alde batetik, konzeptu horrek, puxka bat, barneratzea gehiago, eta gero dare bi gauza berri. Komunikazioa kanpora begira, kanpo komunikazioa alor guztietan landu da, hau da, enpresa ez da isla bat, enpresa gizartean dago, guk dauzkogun kanpo harreman guzti horretan, nolabaitean irizpide garbiak eduki behar ditugu, eta horrek zabaldu behar ditugu. Eta gero oso importantia sistematizazio aldetik da, aginte panelean, hau da, gure enpresa nora doian, zuzendaritzak hilero, ipintzen dago, zela, eraginkortasuna, bera, mobidu zaitezte, venga, hau ezin daola izan, maila berean, euskeraren indizeak egon biedie. Zer indizer sartuko ditugu? Aktuatzen ditugun indizeak, ez erosein. Erabilera baldin bada, erabilera izango da. Baldin bada kontratazioa, baina parean, eta modu berean eta panel berean agertuko dira. Orduan horrek segurtatzen dozku sisteman txertatua dagoela. Uste lusatu inaizela? Bixok, hemen lagatzen dut, gurea izango da amaitzeko bikain prozesua, eta nolabaitean datorren urtean berriro ikasitzeko ibuelti emotia, eta hor txamaituko da Euslan plana, eta espero danondako onuragarri izatea.